okerrena zan, loroak itzein behartzula, gidoiak behartzunian. Eta hori zan, pura desastre. Diaren lana gertutik ezagutzeko. Han eta gaizkari abisatu diozue? Aideak ondoan eta senarra etxean. Arategira joango gara. Maria Luisa? Kaixo, inixi. Ze, zuretzara ba, arategira joango. Bai, gure gizon horrek aragirik ez balu. Ze. Txitxia goxo erosiko dut, jamon. Bai, mutilen bide azteko. Lo geratu data. Kaixo. Arratsaldeon, Pedro. Arratsaldeon. Gaur berandu gabiltza. Tira, egosteko pixka bakarreko iazu. Bai, Bai, hoxe, osoa. Bai, pixatu favorez. Hementxe baitu zuten Matxin. Bihotza gelditu zitzaigun kotxetxoa portura erortzen ikusi genuenean, duela 10 urte izan zen. Denek uste zuten hilik egongo zela txikia, baina ez. Bahitzaiek deitu zuten eta sekulako dirutza eskatu. Orduan, martxan jarri zen ikerketa, eta arralde osoa hasi zen umearen bila. Bueno, ze arralde osoa? Euskal Herri osoa! Tentsio batean bizi genuen 7. urtean. Zietatik etorritako hainbat komunikabide. Diaren lana gertutik ezagutzeko. Lo más corto posible y que sí mismo y hacerles entender a todos ustedes cuál es. More beautiful couple. At least Spanish couple. Zertxo bait geroago, joan da gaur Xabier Arzailuz. Familian lur jota zegoen. Matxin hila zegoela uste zuten, baina beti izaten da bainaren bat, ezta? Ba hoxe, umearen lepoko domina batek piztu zuen esperantza. Eta kezka, klaro. Ama, istripu bat izan zen, istripu bat. Utzi duzu favorez bueltak emateari horri. Aurrera egin behar dugu. Gertatutakoa gertatu zen, orain aurrera egin behar dugu. Barruko korapilau, elitzateke ez zer izango. Hanek, egunen batean barkatuko didala jakingo banu baina. Ez dit, inoiz barkatuko. Inoiz ere ez. Ikusi egin behar da. Haneren begiratua. Zalduzu ulertzen. Hanek oraindik ez du irentzi Matxinen heriotza. Mundu guztiari begiratzen dio horrela. Mundu guztiari. Ikusi bazenu, nola jarri zen. Ze gertatu zen ikusi zuenean. Ai, etengabe entzuten ditut haren karrasiak, haren teadarrak, haren... Zer egin diozu Matxini? Zea jun, Sin dezu grabat. Zez. Zea jun, zez. Lasai. Zea jun, Bai, nor da? Eskerrak aurkitu duzuen. Matxin gaizka! Ez, Ane, lasai. Ez da Matxin. Banketxekoak dira, entzun, banketxekoak dira, kontuetan, txakolindiko kontuetan huts bat zegoen eta aurkitu dute non zegoen okerra. Sentitzen dut, maitia. Karo, eta hori dana gertatu zen, eta jendeak gero kaletik esaten zioten Anuskari ikusi zutela umea, gizon batekin. Eta, izaten zien gauza nahiko, pentsa, Zizi izan man goen kale jendeentzat, pasatzen zan guztia jendek sinestu itezula.
Bai, guk ikusi deu. Ez da baituta. Bai, akordatzen, baina gogorra zan gero, Nik uste gero hori izan duziala ere irudi batzuk oso gogorrak izan duzianak baikitaren inguruan. Ez ditut oso ondo gogoratzen, baina gogoratzen naiz izan zala hor pixkat. Baina ez da gogorreia izango, bai. Sentitzen dut, ane, baina hobe duzu pentsatzea ez dugula aurkituko. Osasunak eskertuko dizu eta osasunetik aparte baita zure zenidepe. Ez dut ulertzen, ezin dut ulertu. Zer da ulertu ezin duzuna? Istripuaren egun berean, kotxea aurkitu zuten, baina zergaitik ez zuten matxina aurkitu. Zan izun lehengo baten be, oso marea bizia zebilela egun horretan. Nor jakin korronteak noraino eroan duen. Isaias etxan alda? Jakin aldaiteke ze galdu zaizun etxe honetan. Zuk hiltzen nuen gure matxin. Zuk! Nire aurkako mendeko hartu nahi zenuen, da zuk hiltzen nuen nire joba! Hain gerutxo batekin hartu zenuen mendekoa. Eta hori ez du inoiz egiten gizona denak. Ez dut esango zenbateraino gizona izen. Baina ume bat mendelekurako erabili, ero dute zaude. Ni nere honean nago. Zuzera men buru biurrikoa. Eta kalte nori egiten diozune begiratzen ez diona. Nik oso ondo dakideak zer egiten dudan. Zure buru traketxo hori izan da, horrelako ankerkeria pentsatzeko gai. Eta horrelako gauza, pentsatzeko gai dena. Ara, matxin uretara zu bultzatu zenuela frogatzen badut, ez dut atxedenik izango zu zintzilik ikusi arte. Nik Kontxu launa. Kontxu eta ni... Josemian iztuetak izango luken bezala, Lazkaotxik izango zuen bezala. Jaio azpeitin, behizeman ni, baino hasi inunez. Kontxu eta bilok, lehen biziko pisuan, da ni hirugarrengoan arkargin hasilik gaitu. Sobre hau, ekarri zuten niretzat. Ona? Kortxo muestrak edo izango dira. Beno, ondo da. Bai, ondo bide. Zaindu. Utzi, ane. Eta, pakete hau? Aitak eman zidak. Aitak? Bai, bogan utzi zian, Eusebiok. Baneko kontuak noski. Kortxoren bat edo. Audientzialdetik, holako leialtasuna izan da beste gauza harrigarria izan duena Goenkalek, leialtasun ikaragarria. Ze, lehen esan duguna arabera, akatsak ere asko jundira, klase guztitakoan. Oso azkar jundalako, bai, produzio aldetik, idoi itzaldetik, zuzendaritza aldetik, aktoreok, eta no. Eta batzutan gidoi aldetik eta ere izan dira. Eta negoatzen ez adibidez, negurasoeke alakon batian atxeak edo eta hau, etzan hola, hola esan zenuten eta guain bestela junda, eta baina dana barkatzen zuten. Non duzue umearen katea? Hemen, hau da gure umearen katea. Matxini neuk ipinirion pasatzera irten aurretik. Seguru zaude horixe berori dela? Ioko naiz ba seguru baina seguruago. Bai, ez dago zalantzarik. Urtea bete zuenean, nire lankide batek egindako oparia da. Nor da bilor? Zuen, pakete hau kanpoan zer. Ze gauza arraroa? Zerrote da? Zabaldu egin beharko dugu uste? Orain ikusiko dugu. Xa bat? Matxin bizirik dago, ni bandekien Matxin bizirik dago. Nik esaten nuen, Matxin. Nota bat, entzun. Umea ondo dago, jarriko gara harremanetan eman behar duzuen dirua koporua zehazteko. Matxin bizirik dago, Diru kopurua zehazteko. Matxin. Ai, zarria! Ai, zarri nazkagarria! Ai, Matxin bizirik dago, Matxin. Ai,
Zein tokitan, zehatz ikusi zenuen aurra? Gernika inguruko beheko errota kanpinan ikusi nuen. Oraintxe bertan abiatuko zarete kanpin horretara ez da. Ba ez, lehendabizi datu hauek egiaztatu eta gero tramite batzuk egin beharko ditugu. Tramiteak? Nire semearen bizia jokoan dago eta tramiteak diozu? Lasai, hone. Utz dezaiogun bereien lana betetzen. Oberena gu etxera joate izango da, tira, gozen. Mil esker zure laguntzarengatik. Andoni, ezer jakin bezain laster favorez ditu. Jakinaren gainean eukigu zaituztet, egon lasai. Jos, anekdotak. Bai, bueno, batez be, hori, ertzainak dala eta ez dala eta akorretan azbein, bueno, ni txar itxure eiken hasi nintzen mafiakoekin harremanetan sartzeko topo moduen, da hori da zala eta akorduen deko zuezelan degradau egin ninen da uniformie jantzi berrixen eban da akorduen deko behin hemen Miramonen, benetako bat etorri jaten, sargentuek esan dit gero deitzeko eta auta beste da gero Miramon osteko ronda eta patrullari esateko eta tentatuta egon nintzen pizkate ariari jarraitzeko, baina esan nuen, bueno, geldi badezpadan. Gero aipatu nion da, gorri jarri zen parkatu eta, bai, holakoak gertatu izan dira eta bai, bitxiak dira. Kanpineko aurrak matinen antza duela esan duzu? Eta zergatik utzi diozu ikerketari, zergatik? Esan dizut, zuen aurra baino zaharragoa dela, askoz bezarragoa. Matin, oso handia zen bere adinerako. Datu guztiak konprobatu ditugu eta ez da zuen aurra. Datu guztiak konprobatu? Orain dela 4 hilabeteko argazkiarekin zabiltzateta. Ordu bat aterdia. Itxaron. Ez da neu jango naiz. Bai, nor da? Zer esan dute, Zer esan dute? Eta iritsi zen bahitzaien deia. Pertsonaia guztiak harrapatu zituen misterioan. 300 milioi bildu ahalik eta azkarren. Zuen semetxo matin berriz ikusi nahi barruzue. Oso gutxi barru izango duzue gure berri. Ertzaina naizen aldetik, erreskaterik ez ordaintzeko agindu behar dizuet. Zer? Bai, jakina. Hori oso arraz esaten da norberari tokatzen etzaionean. Baina, pertsona banaizenez, enaiz agindu hori emoten ausartuko. Eta zer egin behar dugu orduan? Erabakitzen duzuena erabaki, nik jakinaren ganean jarri. Hobe izango da, denontzat. Han eta gaizka desesperatuta, herri osoak eskatuta, eta ertzainak ikertzen oski. Baina Makin, etzena geri, ura ezinegona. Tartean, ume bat dagoenean, dena larriago izaten da, ezta? Maria Luisa eta Jose Mari ere edozer egiteko prest zeuden. Orain arazoa, dirua nola lortu izango dugu. Lehen geneukana baino xamoragoa iruditzen eri arazori. Bai, dudik gabe, baina 300 milioi dira, 300 milioi. Sekulako diru pila da. Nire diru guztia zuen esku jarriko ditut. Libretatan daudenak ere bai. Dena salduko dut, dena. Neurekin ere kontatu, nik ere neure ondasunak potzi jarriko ditut. Matin berreskuratzeko. Eskerrik asko, aita. Eskerrik asko, ama. Ordurik balduzu, favorez? Gina? Ez, Maria. Bai. Bederatziak eta laurdean. Barkatu, Maria. Enekien arralden zeundenik. Beno, bai, aurrekoan iruditu zitzaidan bai ikusi zintu dela, baina nire irudipenak zirela pentsatu nahi. Orain dela egun batzuk etorri nintzen eta... Eta zer dalatan, zer ekarri zaitu arraldera? Arrazoi profesionalek. Arrazoi profesionalek. Eskusi, gaizka, eginkizun asko ditut egiteko. Ez daukat berriketan jarduteko astirik. Agur. Agur bai. Maria Sinatraekin nik nekien
personai hori ona zen, gaiztua, egin zuena bai, baina zergaitik egin zuen ez, eta hori entzerlatentzako fundamentala da. Eta hura dira? Bai? Esan! Bihar! Aizu, nola dago nire zen? Aizu, itxaron pixka bat! Bueno, ikusten duzuenez, bahitzaileek erreskatea ordaintzeko aukeratu duten tokia oso aparte dago. Haina partean ere, gaizkilea gordetzeko bazter asko daude itxaspe aldeko paraje horretan. Arranoleku ederra da. Iturtza eta! Zer. Parkatu nagusi. Beno, lekuri aparte goteak zera ekarriko du. Oso erne ibili beharko dugula. Ez dut inongo hankasartzerik gura, garbi dago? Bai nagusi. Orain bai, zuen txanda, egin komentarioak eta galderak. Gu jarriko ditugun kontrolez eta zaintza bereziez aparte bestelako neurriak ere hartuko zenituzten, ez da nagusi? Bai, ordainketa egiteko erabiliko den maletak txipoietako bat izango du barruan, segimendua egin ahal izateko. Eta bailtzaileek diru hori beren artean banatu eta kartera baster batean botatzen badute zer? Maleta bota arren be, diru ez dute botako. Eta zenbaki guztien sekuentzia daukagu. Gauza bat nagusi. Bilete zenbaki horiek balio izateko gaur denok kale egin beharko genuke, ezta? Bai, badaezpadako neurria da. Gaurko guztionek porrote ginezkero, zehoseri heldu ahal izateko. Horregatik ez dut inongo hankasartzerik gura. Haurrena pazientzia behar dugu eta gero odolotza. Beno, dena argi dago? Bai, hori. Bai, nagusi. Iritsi dira. Utzi dute dirua, txanda. Nik ustatu izan zala lehenetariko bat, ola erabat kanpo eta gauez, eta pixka bat, guzemetri bat balitze bezala pixka bat ingenuna, eta bai, hartaz gogoratzen ez, interesgarri izan zen, den guztiak politia geratu zala. Tramaz, badakit hori bili ginala, diruakin atzat aurrea eta kotxiak, eta horreaino eta geratu eta berra saltzen zen da horri bili ginala, bai. Norbait pasatu da txanda. Ertzantzak gizon bat atxilotu du. Dirua hartzera zijoalakoan, baina... Eta zer? Eta zer handute matxin ondo baituta? Ez da, bera, berak gizon horrek ez du zer ikusirik baitzaileekin. Eskartzazu zeuk. Bai, esan. Zer uste duzue? Inuzentea garela, umea eta dirua, dena nahi duzuezuek. Eta dena ezin da adiskidea. Ongi da, zeintzu dira orain zuen baldintzak. Zigor txiki bat. Orain erreskatea 200 milioi dira. 200 milioi? Hori astakeria da. Eta egiten duzuen hankasartze bakoitzeko bikoiztu egingo da kopurua. Entzun. Laster egingo dituzue beste baldintzak. Agur. Itxaron unetxo bat, eta horra zer matxin ongi aldago, bizirik aldago, froga bat behar dugu. Izango duzue. Momentu asko dazkat, baina bat hartuko banu, eta momento politak aigea, ez da hortaz aigea, eta bat hartuko nuke, alargun gelditu nitzenean. Ketraka. Ez
ez zuten baimenik eskatu, edo ez zuten abixatu auzoan grabatzeko ginela gauez, eta nola ezkondu ginen egunean, oheratu ginen, ni eta nire senarra, eta hilintzitzaidan, sekuentzia zan, ni ateratzen izan, bueno, ni ez, hortentzi, eta bastante bira. Eta korrika, kalian barrena, karrasika, lagundu, eta neharrez, eta jendea izututa, eta jendea balkoieta ateratzen, eta ni kamisoiakin, korrika aldeatera bestea, eror bat egina, eta bueno, nahi holakorik ez berriro sartu, Zetik altriz, municipalak etortzea. Eta hau? Zer izan daiteke? Matxinda. Ale, matxinda! Neska konturatzen altzara nola aldatzen ari den? Orain dela gutxikoa da. Matxin gaitxau. Ongi dago, Ane, ongi dago. Gainera beste zehaztasun batzupe agertzen dira, argazkien. Aurra zelai edo lorategi moduko batean dago? Zelaia orduan? Eta gainera, pizkat atzerago eskegileku moduko bat, eta arropa zikatzen eskegita. Eta atzerago oraindik itzal bat edo. Mendia izan daiteke. Asko ikusten da hortuan. Nik uste dut datu jokin zerbait egin dezakegula. Nik baditut motiboak Maria Luisa gorrotatzeko. Baina zuren aldean ez dira ezer. Aizpa bikia izateak arrastotziko du ez da. Bai. Eta galtzen duzunean, orduan ohartzen zara horretaz. Bai, oso gogorra izango zen aizpa horrela istripu batean galtzea. Eta istripu bat izan zela esan zen iden. Hori sinestarazi nahi izan ziguten kasta txarreko lasatarroiek. Epailea bera konbentzitu zuten, ez daki nola, baina konbentzitu zuten. Modu asko dago jendea konbentzitzeko. Bai, hori ze pensatzen duen nik ere. Baina ni badakide ez zela horrela izan. Nire bihotzak esaten dik, ez zela istripua izan. Aizpa bikiaren bihotza. Zena berezia omen duzu. Nik izan dako sufrimendua beraien merezak. Behin makillaje gelara sartu eta Mikel Garmendiak komentatu zuen. Nik uste dut etzekiela nian nengoela, eta komentatu zuen. Jolin, behitu, Teresa hau eta holan, emaitza ona ematen, ari dela ematen du eta holan ez, eta nik entzen nion eta zen, Oen kaleko kanpoko itxarote gelan eta holan oso giro ona zegoen, hori beti kantatzen nintzen ziren. Baitzailena, bihotzak esaten dit hala dela. Zalantzarik gabe, ama, bideo zinta bada. Gure Matin, seguro nago, gure Matin. Gure Matin azalduko da. Seguro nago, arakaizkabina. Badakizue nortzukaren, eta badakizue ez zaizkigula txantxa gustatzen. Umea bizirik ikusi nahi baduzue. San Juan Txiki baseliza ondoko ontziola udeko bidezidorrean gora hartu. Eta han ikusiko duzuen mugarriaren atzean utzi behar duzue dirua. Zasi artean erdi izkutatua nago mugarria, baina ez du balbiderik. 400 milioi utzi behar dituzue. Pentsatu duzu ezer eginio. Gaizkak eta nik erabaki hartu dugu. Ordaindu egingo dugu takitxo. Horrela, besterik gabe? Bai. Bera, bintzat, oraingoan ez dien gauza gugertzen. Komedian ez balen bagara lehenguan bezala. Lasa, Joseba. Oraingoan ez da inolako komediarik izango. Eta, nola dakizu hori? Aztiogulako ertzentzari parte hemen. Ba niri zorakari bat iruditzen zapa, horrela, ez zargabe joatea. Eraman gutxienez, eskopeta bat edo zerbait. Ama, mesedez. Zuk zerrote dakizu? Orduan, ertzainen isilian joan behar du. Beste irtenbiderik ez dagoela iruditzen zaigu gaizkaritan niri. Baitzaileek ez dute ditu, bere ertzentzak ez daki ezer. Horra hor mugarria.
Ondo eskuratuta zabak. Guazak. Baitzaileek idatzi dute. Non dago gutuna? Amaitutzat ematen dute harremana. Zer? Zer esaten ari zara? Baina non duzu gutuna? Amaitutzat ematen dugu harremana? Zer da? Zer esan nahi du honek? Okerrena gaizka. Matinen bizitza arriskuan dago. Anne, ez zazu horrelakorik esan jangoikoaren izenean. Begiratu hor. Zaitu ezerk, harritzen? Ba, nik arropa zuria baino ez dut ikusten. Begiratu ondo, hor. Ah, hori. Abito bat izan daiteke. Moja jantzi bat edo? Hala emoten du, bai jauna. Nik esango nuke ume hori moja artean dagoela. Deitu Don Luisi. Don Luisi? Ondo erreparatu dio argazkiari eta iruditzen zait moja jantzi hori ezagutzeko modukoa dela. Bai? Sekuleko posa ematen didazu. Jantzi hori kongregazio batena dela susmatzen dut. Irakaskuntza etxeak eta erruki etxeak bere gain dituen kongregazio batena. Niko guantzukatu haindik, ez diat, ez zeraren personajea goratzen, baitu intzutela bere umea eta ez dakize, eta lako batean ikusi intzikian, bere alabarekin, benetan, zera batean, karromatua utzi, nia barnean zegoelaik, eta beha jun, erosketak ikera. Andre bat non etortzen zaion atzetik, aizu, zure alaba aurkitu dut. Fikzioa eta errealidea erabat nahastuz, osea. Apezak ezagutu ditu moja jantzi horiek, ezta? Bai, baina abadeak berak esan digu, moja ordena horrek hainbat eta hainbat errukietxe dituela. Errukietxeak? Bai, errukietxeak. Eta antzerakoak, umezurtzak, abandonatuak, sasikoak batzen dituena. Orduan, hurbilen daudenetik has gaitezke, ezta? Bai, jauna. Hirigunetik kanpo dauden etxeetatik hasiko gara. Kale-kalean daudenak saiestuz. Argazken ikusten duzuenez, berdegune ugaridun etxeak bilatzen eta arakatzen saiatu beharko dugu. Erreskataren dirua noiz eta non entregatu behar genuen esaten duen baitzaileek bidalitako mezua da. Zer? Ondo entzun dut, erreskatea entregatu behartzen dute... Bai, Andoni, bai, ondo entzun duzu. Eta ez dakit ongi egin genuen, baina egin genuen. Guri ezer esan bari, baina burutik eginda zaudete ala. Andoni, ulertzazu. Etxeak hartuta geunden eta ameskaizto honekin amaitu egin nahi dugu behingoz. Eta ez ziren diru hartzera joan? Ez. Handik pare bat egunera itzule ginen eta diruak leku berean jarraitzen zuen. Zenuten hori sekula egin behar, gaizka, sekularez. Kakaumea baino okerrago jokatu duzue. Orain zer, ume barik eta diru barik geratzen bazarete zer? Beno, guk egokiena zelakoan egin genuen. Egokiena? Gauta egun gabiltzamen kasu argitu guran. Eta zuen zer eta isilik atzetik. Saltzamaltzatan. Ez da berriro gertatuko. Zea da polizia zientifikoaren faksa da. Oraintxe bertan iritsi da, Matinen mantalean agertzen ziren izkien esanahia aurkitu dute. Aha. Bueno, honek erabateko lehentasuna dauka, Itxi oraintxe bertan bera eskuartean daukazuena. Antza denez, bai, zeuk esan duzu, asmatu egin dute? Izkien esangura, San Agustin errukietxea, esaten omen du, Martinen amantalak. San Agustin errukietxea? Beira, hauxe da izen horrekin dagoen errukietxe bakarra. Bueno, Bizkor, berehala, lortu zazu presakako prozedura miatzeka agindua lortzeko. Aizu, zerez? Barkatu, ama nagusia zara? Bai, egunon, Egunon. Begira, oso kontu garrantzitsu batekin gatoz. Egia esan hilala bizikoa da. Eta hoxe da. Ia, ume hau ezagutzen duzu, ondo begiratu mesedez. Ezagun egiten zaizu aurpegi hori? Nola ez?
Gure erruki etxeko haurtxoetako bat data. Ate onduan utzi zuten noain dala hilabete batzuk. Berehala ikusi gura genuke alba da bintzat, mesedez. Bai, berehala ekarriko dizut, itxuintza zute hemen. Ederto, eskerrik asko, zain izango gara. Ez dakiz zer gertatzen dan, baina... Ze gertatu da ba? Aurrori ez dago hemen, desagertu eginda. Baina nola desagertu, zuzeu esan duzu hementxe zegoela eta? Bai, hemen zegoen. Baina duela minutu gutxi eraman dute. Emakume doktore bat etorri omen da. Egon. Zelako zen emakume hori? Nora joan da? Autoz joan da? Ez. Inorrei ez errezan gabe eraman dute. Kazarra! Eskura geneukan eta. Iez egindak dut, Zer? Aurra parkalkoan aurkitu dugu. Guazen ikusko! Bueno, hoixe bai lasaitua. Agertu zen Makin gau horretan lasaiago lo egin zuen Euskal Herri osoan. Egunon, hau egun ederra. Garai hartan oso ezaguna egin zen abesti hau. Baster guztietan entzuten ziren Gozategi taldearen kantuak. Baita goen kalen ere. Zazpigarren urte honetan, etorkinek ere izan zuten tartea gurean. Xamira etorri zen, gogoratzen, Xabierren eskalaguna. Eta tokatu zitzaion gaixoari. Ez alduzu gaur jantzi behar, Muro Andrek erabiltzen duten zapi beltzik. Ederra parta zera. Zure azaleko koloreare aztuko nukonik pixka batean. Xavier! Kabroi zikina, baina zer zinan, Nik ez dute zer zuen aurka? Erakutsi dazu mesedez. Eta hartara, den argituko da. Ez egin horrelakorik. Berak ez du zertan erakutsi. Baina gizon honek esan du. Gizon horrek gezurra esan du. Gezurranik? Ze, muturreko gara aldek matia? Kanpotar horre lapurreta egin din. Moroak, ase gentilajea. Andereño, mesedez. Amai dezagun honekin. Ez, erantzunkizuna nirea da. Neska honek ez du ezer lapurtu. Nere bikin ikusi diat gaineata. Bentzauan emakumea gainea. Ez, hau nirekin zegoen. Ez egibila, hemen dugu lapurra. Azken unean harrapatu dugun motor batean... Bai, eta neska beltzarana izango da, ezta? Identifikatu gabea, 20 urte inguruko mutil ingeluze bat. Arraza zurikoa, ezta? Bai, noski. Mairu zikina! Aizue, zer duzue? Zer gertatzen zaizue? Zer gertatzen da, etorri hona! Etorri hona! Beraiek dira. Bai, zer forla. Itzali motorra. Nere kontrolpean diat inguruko etorkinen atzera aurrera guztia. Ik ba, omen deukak niri eskaintzeko zerbait. Alaxe da, bai. Geldi denok! Geldi esan dut! Ertzantza! Makin agertu zen, baina kasua ez zegoen itxita, baitzaiaren bila zebitzan oraindik. Beraz,
ume arriskuen zegoen. Erne ibili behar zuten ertzainek, bestela... Estai tranquila, Gina. Hau ez da horrela geratuko. No, ez da horrela geratuko, hau ez da amaitu, umeak endo didatea. Baina nik aurrera segituko dut. Ariketa nire hitza bete arte gutxienez, Gina. Enote errapatuko? Enote errapatuko, Gina. La victoria es nostra, eh? Ni goen kalez aparte, pues, antzerkian lan egiten dut, lan egiten nuen asko. Eta orduan, erre guztietara joan, eta ala, goen kalekua, eta alde batetik ondo bizitzen nuen. Baina, gero beste aldetik konturatzen zara, ze pisu psikologikoa ondia dela. Gero urte batzutan telebistan lan eginez, eta konturatu naiz, ze irabazi dudan. Oain itzuliko nintzateke berriro telebistara. Uste dut, oain barrutik gogorrago naizela. Uste dut, gehiago zainduko nuela anonimatua nire pribazitatea. Bueno. Kito, salien egin dugu. Ondo, Maria, ondo. Oso ondo egin duen, Maria. E adesso... Porka miseria! Zuk, Matin, maite egin behar duzu hartza. Amatxok maite eruen bezala. Eta Jose Mariri ere, muxo gamerkio zu hartzari ematen diozun bezala. Nago diozun muxo? Hementsi? Hartuko aditxu lorak hartzaren. Sartu bai, Matin, sartu. Venga, hementsi, Matin, geratu hemen, amatxo orantxe bertan etorriko da. Boi, orantxe. Beitu ze hartz polita daukadani, tori nerea, eman zuen. Matin, amatxo orantxe bertan doa, Matin, amatxo hemen dago, Matin. Matin, etorri amatxoki. Hartu hartza. Cariño. Hartu hartza. Zer egiten dute izkioiek oraindik hori txatxita? Zer esan gura duk? Asia eskatzen. Kontuz, Puskatu gabe. Ekane. Bai, hemen zago koxka. Joder, arrazoia duk? Koska?
Ze gertatzen da, ba? Ez duzu hemen atzen ikusten. Italiera zidatzita dago. Bai, eta? Eta guri etzitzaigun hasiera-hasieratik hori bururatu atzekaldean begiratzea hain zuzen. Baina non da hogakoa? Nik ez diot antzik ematen? Ja, zaidazu, zenba jende ezagutzen duzu, zu gaizkaren inguruan, italiar egunkaria eros dezaketenak. Ba, erosi denek? Bai, baina irakurri... Bai, Andoni, bai. Nik bakarra ezagutzen diat arralden. Italiera irakurtzen dakiena. Bai, jauna. Maria. Eta hau? Zelan da hau? Tastaz? Zelan da hau neski hau? Totola. Ai... Oso ondo, Matxin. Oso ondo. Zein da zure teoria? Gero eta garbiago daukat, bere asmoa etzela familiari dirua ateratzea. Bestela ez zuen horrela jokatuko. Ez dut ulertzen. Baitzelea eta arralden? Bestelakoa emonarren badu bere logika. Gorrotuak itxututa bizi zen, eta begitan hartutako pertsona sufritzen ikusi gura zuen, gaizka. Porrotaren ondoren aukera batzuk zeuzkak. Ies egitea, ies egin eta itzultzea, edo bape inora joanez, eta bertan geratuz beste zozertan saiatzea. Bazekia Donostiako hotel koskor batean hartzen zuela ostatu. Zer, seguruago? Hotel koskor edo hostal edo, baina izenaren arrastorik ez zaukat. Bueno, baina non zegoen, ze auzotan edo? Arrastorik ez. Inbeste jende pasada, behin genuen zerrenda eta egin genuen, 120 edo pila bat. Eta esate genuen, iedanak ez daude hemen. Pasadia, jundia, eta ja ez gea akordaturik ze izendaken. Eta gurekin entzuen lana. Eta ez jode, Alzheimer prematuro. Ez, da asko. Nik uste histori asko egon diala. Denetatik pasazait. Eukinunz, embarazo psikologiko bat ere bai. Ez jode. Paketa zuentzat da. Atzo etorri nintzen, baina ez zegoen inor. Gaur ere ez da berandu, paketea ona bada. Sinatuko duzu mesedez? Noski. Vale. Ba, mila esker. Eskerrik asko zuri, badakizu bidea, ezta? Bai, eskerrik asko. Gaizka lasa, galar. Hora! Horten txibidaltzen duta. Pertsonajea idazten zizketen gauza batzuk extraterrestreak. Eta bat izan zen, loro bat erosi ziaten, ez? Eta ekarri zuten grabaziotara, loro bat erosi zuten, ez? Botillajekoak eta loro bat. Eta honena izan zen, gionizatu iten ziotela lorituari, eta orduan Iñaki bera etxek jartzen zion boza. Eta okerren da zen, loroak itzein behartzula, gidoiak behartzunian. Eta hori zen, un puro desastre. Baina loroa egitazkoa zen, eta grabatzen genuen nik loroa hitz egiten nion, erakusten nion, por ejemplo, guatzen naiz, erakutsi bat niola, hortetxi guapa, eta loroak esaten zuen, hortetxi guapa, eta hori baina gionizatuta zeon, eta bueno, hau increíble, nola ingo dugu hau. Osea, loro harrekin bueltak abiltzen ginen. Eta, bueno, ja, hiltzuten nian, entierroa da nahi nion nik loruari, pertsonajeak baina. Entierroa intzion, pertsona bat izan bazan bezala, eta josa. Zirko total. Ezin dut baitzailaren izenik eman. Bueno, baina hori lehen ere esan duzu. Baina orain esan behar dudana ez. Bueno, baina lehen esan... Ezin dut bilatze aginduan agertzen den izenik emon. Barkatu, bere lan ator. Osos, hauze, kaja da autorea. Beste hartz bat, ala jaina. Horentxe gure txikila osatu da.
Maria Sinatra. Ez, hau ez. Maria Gina. Bai, hau Gina da. Maria Luisa, telefono nirea da? Utsi Hortxe, eskerrik asko, bidali duzun pelutxezko hartzagatik. Hala, segi, Oso segi. gustokoa du, bai. Ze? Zuk ez diozula bidali? Maria Luisa, tira. Baina zure izena zetorren ordea? Zu bidali izpadiozu, nork bidali dudu? Eman hartxari. Pilingorrira? Hartxari. Eta zertara jamardua pilingorrira? A ber, Horrelako gauzek ez dituzte inoiz gehiago jartzen ez oiz? Zer, han eta gaizkari abisatu dizuen? Komunikatzen ematen du, etengabe. Artifizieroak zer? Horaintza datoz. Geldi hor! Geldi hor! Euti hor! Geldi! Geldi! Hartu mandoa, hartu kontuz. Kontuz. Venga, guazen. Venga, goraka, venga. Venga, gora. Venga, gora. Gora. Venga, guazen. Venga. Kosta zitzaion ertzainari, baina harrapatu zuten Maria, Ginaen aizpa. Porka miseria. Andoni, harrapatu dugu. Lehergailuarekin ez hau arrizkurik, lasai, txanda. Seguru zaude, seguru baina? Ai, seguru, txanda. Bueno, laster izango gara zuekin, Txanda takitxo. Zer reio da hori, zer lehergailu. Zorionez ez da ezer gertatu, baina izugarria izan ziteken. Maria Sinatra lehergailu bat jarri du, zuen etxe barruan. Eta uste dugu, hartzaren erraietan dagoela jarrita. Eta kanpotik leherarazteko prest zegoen, umea hiltzeko hain zuzen. Atera kontuak. Bueno, orduan ez da ezer gertatu, baina honena kanpora ateratzea izango da, Tira, gozen, bidean dira desaktibatzeko espezialistak. Goazen hemendik, tira, kanpora. Beno, eta orduan umearen kotxea putzura erortzen itxi, eta Tolosaldeko errukietxe batean sartu zuen, arraldetik urrun, badazpada bai. Eta? Bueno, mojek berez, umea jasota berehala, agintariei abisua pasatzeko derrigorra daukate, eta halaxe egin zuten, zintzo. Orduan, bertako agenteek ekin zioten ikerketari, baina ez zuten umearen arrastorik inondipe aurkitu. Eta hori esaltzen duten zue jakin behar. Bai, jakin behar genuen. Ez dakit zer gertatu zen, edo bateren batek, edo nun edo zer ez dakit, baina kontua da guri etzigula inork ezer esan. Aurra Tolosaldeko errukietxe batean da zuek ezer jakinez. Harrigarria. Kontua da, azkenean gaizkileek poliziek baino huts gutxeo egiten dituztela, horixe. Bueno, ederto kostata, baina umea zuenean da eta Maria atxilotuta. Beraz, bueno, hori ez da alabeharrez gertatu, Hori egia da, barkatu. Eta ez dizugu sekula beharra dina eskertuko, baina, jode. Umea putzura erori zela uste izanak, ez dizkigun gauza bape erraztu ez horixe. Hasieran galdutako orduak eta egunak ederto ordaindu genituen gerora. Bai, hori egia da. Hasiera batean, aitortu behar dugu aurra hiltzat jo genuela. Bueno, zerbait hartu nahi alduzu. Ez, nik joan beharra dukat. Beraz, eskerrik asko, baina... Eta orain, ez gertatuko da Mariarekin. Bueno, epaiketa egin arte, gauza segururik ez dakit. Baina, ez da behintzat baldintzapeko askatasunean edo irtengo, ez da? Ea holakorik gertatzen ez den. Dena dela, ezer gertatzean berehala abisatuko dizuet, Egon ardura barik. Bueno, beste barik, ondo izan. Ondo barik. Kurioso da oraindikan ere, kontuan eduki behar da, erdaldunek ikuste bagintuzten, nik uste ez da ala izan. Euskaldunik, euskal hiztunik, goenkale ikusi ez duenik. Ez dakit badagon, egon gotedan Euskal Herrin, garai hartan behintzat,
euskal hiztunik Goenkale ikusi ez zuenik. Albiste on bat dakart zuentzat. Abai? Abai? Ze albiste? Hain zuzen be, Maria Sinatra kartzelan dago epaiketaren zain, eta ez du fidantzapean urteterik izango. Ziur altzaude. Bueno, epaiketa arteko urratsez bai, gero epaiak erabaki beharko du, zer egin. Baina aitorpen hori tartean dela ez dut uste denboraldi luzetxo batez kartzelatik urteterik izango duenik, ez horixe. Beno, guk ez dugu inoren kalterik desio, baina hau albiste ona da. Albiste ona ez, oso ona. Orduan gure Makinek ez du inongo arriskurik, ez? Bueno, era horretako arriskurik ez. Oin, gero patinete ganean da bilela hortzaren bat apurtzen badu ez niri errurik bota, Ara gaizka, hau zorion handiegia da egia izateko, Eta urteko nekeak arintzeko, Benidorr aldera bidali genituen Maria Luisa eta konpainia gorabera politak izan zituztenan. Hau da ondo bizitzia, Maria Luisa. Bai, baluak, bai, horretarako primerakoak. Denboraldi bizi-bizia zazpigarren urte honetakoa. Eta bukaeran, denak pozik, bueno, denak ez, zer beti izaten da mar-mar gabilenik. Baina zuek ez izan olakoak, Ondo pasa eta horrengo astera arte. Agur! Eta jakin aleiteken nor dena opera erama. Joder, operara. Egunaketanik merezita zaltanago. Eta jakin aleiteken nor den operarara. Eta jakin aleiteke nor den operarara eman era. Joder, operara. Aidea kondoan eta senarra etxean.